Teietako eta ostoetako euriaren hotza dirudien zurrumurro bat entzuten da. Gizon zaharrenak betaurrekoak erantzi eta esan arte. Zinaurriak, gero eta lausoago ditut begiak. Laster mintzo da berriro gizon zahar bera. Eguna iragan eta gu beti zain. Oiturazko kezua errepikatuaz bezala betaurreko borobilak jantzi eta adats urdin eskaza eskuaz lizatuz. Mirenek, Miren deitzen delako neskatza ilegorria, tiraderetan gorde ditu paperak, mahai gaina atondu eta poltsan sartu du gutunen bat, jaso berria edo bidaltzekoa. Gero lankide biei begira geratu da. Zaharrena bere beruarentzat mintxo da gehienetan, gauza raroak esaten ditu batzuetan, zinaurriak apaitzen ditu esate baterako, eta beharregiteko ere zaharregia ez ote den pentsaten du Mirenek. Gizon gazteak ez du burua mahaitik altzatzen, izkiriatzen ari. Lana duzu ala, galdetu du Mirenek. Ez, lanik ez, dino, amodio fantasia deitzen den narrazio esperimental bat ari naiz idazten. Ondo dago, dino, neskak barreka, amodioa fantasiarekin lotzea. Ahoa zabalik geratu da mutil potxoloa. Dena minuskulaz idatziko dut, kumin zen moduan. Gauari buruzko zati bat da. Ez dakit sartuko dudan. Zazpietarako 10 minutu falta dira erlojuan. Irakurri egingo dizut, nahi baduzu.